140 proposamen zehatz bestelako politika ekonomiko eta soziala egiteko, langabeziari eta pobreziari aurre egiteko eta Urkulluren gobernuaren inakzioak dituen ondorio larri hoiei ere aurre egiteko. Proposamen hauek guztiak hiru oinarri edo hiru zutabetan hartzen dute lurra. Bata, lehenengoa, burujabetza behar dugula eta ematen ez digutenez, alde bakarreko erabakiak hartzen hasi beharko dugula. Bestela, Troikak eta Rajoyren gobernuak erabakitako politikak aplikatzen dira eta aplikatzen jarraituko dute orain arte bezala. Beraz, hori izango litzateke proposamen hauen ideia nagusienen artean lehenengoa. Burujabetza gaurdanik praktikan jarri beharra. Bigarrena, hartzen diren erabaki hoiek ezin dutela orain arteko norabide berekoak izan, are gutxiago krisiaren garaian sartu diguten austeritate eta murrizketen norabideko neurriak ezin dutela izan, baizik eta kontrakoa, 180 gradutako aldaketa ematen hasteko garaia da. Beraz, neurri berriei buruz ari gara, eredu sozial eta ekonomiko berri eta justuago bat eraikitzen hasteko. Beraz, proposamen hauetan aurkituko duzuena, finean, justizia sozialean, parekidetasunean eta ingurumenarekiko errespetuan oinarritutako eredu sozial eta ekonomiko baterantz transizioa gaurtik egiten joateko pausu eta urrats zehatzak dira. 10 ataletan ez dugu gaurko agerraldi honetan noski egingo 150 neurrien azalpen osoa, hor duzue dokumentua, baina bai esan 10 ataletan banatu ditugula proposamen hauek. Tokiko garapena batetik, beti gora eraiki nahi dugulako herri hau, eskualde bakoitzeko eragile guztien artean indarrak sinergiak bilduz, eredu sozial da solidarioago bat azpitik eraikitzen hasiz. Beste atal bat, elikadura burujabetza, Europako egungo politiken aurrean nahita nahiez esi bat arrantzal, gure arrantza eta nekazaritza sektorearen erabateko deuseste egoerari buelta emateko esi bat eraikitzen hasi beharra dugulako. Industria noski, beste atal bat, industriarik gabeko herria hiltzen delako, desindustrializazio prozesu inoizko, sakon eta larrienean sartuta gauzkateia danik. Gure industria berritu eta gehiago sortu nahi badugu, ikerketa, garapen eta berrikuntzaren aldeko benetako apustua egin behar da, eta horretarako hainbat neurri marrazten dira dokumentu honetan. Komertzioari buruz, apustu haundia, komertzio txikiaren alde. Komertzioa dagoen herria, hori da herri bizia. Zerbitzu publikoak, zer esanik ez, osasuna, hezkuntza, etxebizitza, energia eta garraioa ezin dira luxua izan eta luxu bihurtzen ari dira egunez egun. Instituzioetatik bermatu beharreko eskubideak dira eta horren aldeko apustu serioak eta zehatzak ere markatzen dira proposamen hauetan. Murrizketa gelditu eta zerbitzu publiko indartzu batzuen norabidean beharrezko neurriak hartuz. Politika sozialak ageri dira, bizi dugun egoeran uste dugu gutxien dutenei murrizketak aplikatzea guztiz onartezina dela, eta hori egiten ari da Urkulluren gobernua, eta norabidea gaurtik aldatu beharra dago. Europako herri askotan eskaintzen diren eskubide sozialen planteamendurantz norabidetu behar ditugu pausuak, herritar guztiei gutxieneko sarrera duin bat bermatu egin behar zaielako. Enpleguari buruz erreflexio bat eta hainbat neurri zehatz agertzen dira, lan merkatua zelan arautu guk erabaki behar dugulako, eta besteak beste danok lana izan dezagun, lanaren banaketaz ere hitz egiten eta hausnartzen eta erabakiak hartzen hasi behar dugulako. Azkenengo estatuko lan erreforma gure herrian ez aplikatzeko akordioak eraiki behar ditugulako era berean. Politika fiskala noski aipatzen ari garen guztia egiteko oso kontziente baikara dirua behar dela, diru asko behar dela, dirua egon badago, baina hobeto jaso behar da instituzio publikoen aldetik. Eta honek politika fiskal
ekitatearen aldekoa, eraginkorra eskatzen du, gehien dutenek gehiago ordaindu dezaten. Dirua egon badago, garaia da, hobeto jaso eta hobeto banatzeko. Eta horrek gastu politika baita ere buru jabea eta arduratsua eskatzen digu, porlanean inbertitu baino gastu sozialean inbertitu behar delako, abiadura handiko trena bezalako zentzugabekeria gelditzeko proposamena ere hor ageri da beste gaien artean. Eta finantza politikari buruz azkenengo atal bezala, herri honetako enpresa txikiek eta kooperatibek adibidez beharrezkoa duten finantziazioa garantizatzeko, bermatzeko hainbat erabaki baita ere gaurtik hartu beharra dago. Eta horietako bat izango litzateke Kutxabanken privatizazioa gelditzea eta horretan arduraz jokatzea Jaurlaritzatik bertatik. Beraz, labur bilduz, egoera oso oso larria dela, emergentzia egoera da, eta zerbitzu publikoetan eta sozialetan murrizketak egin baino, horietan inbertitu, eskubideak bermatu eta kontutan hartu hortik ere lanpustuak sortzen direla. Hori jartzen dugu gure proposamenen abia puntuan. Eraiki nahi dugun eredu berria solidarioagoa izan behar du, benetan guztion eskubideen bermea oinarri hartuta. Lanpostuak sortzeko ekonomia errealean inbertitu behar da eta Jaurlaritzak sujetu aktiboa benetan izan behar du horretan eta ez orain izaten ari dena, inakzioaren paradigma. Lanpostuak duinak izateko hemen erabaki behar dugu, zenbat lan egin eta funtzean zelako harreman laboralak eraiki, gure esparru laboral propioa nola arautu. Eta gauza guzti hauek egiteko noski bitartekoak behar dira, bitarteko ekonomikoak, beraz justizia sozialean oinarritutako zerga eta gastu politika. Beraz, berriro diogu, neurri zehatzak, neurri errealistak, gaurtik lantzen hasi gaitezkenak, 180 graduko aldaketa emateko, zertarako urgentziei aurre egiteko, langabeziari eta pobreziari aurre egiteko, eta Urkulluren gobernuaren inakzioak dakarren emergentzia egoera honi ere aurre egiteko. Noski gure prestutasun osoa adierazten dugu, proposamen hauek guztiak, azaltzeko, argitzeko, konpartitzeko, eztabaidatzeko, eta garrantzitsuena dena, erabaki propio eta alde bakarrekoak hartuz, justizia sozialean oinarritutako eredu baterantz eramango gaituzten akordioak egiteko ere, gure prestutasun osoa adierazten dugu.